Sistema publikoko medikuak protestan dabiltza azken garaiotan. Espainiako Osasun Ministerioak proposaturiko estatutuaren zirriborroa dauka ardatz haserre honek dokumentu orokorra ez eta estatutu propioa aldarrikatzen edo exigitzen baitute medikuek. Eta guzti honen inguruan hitz egiteko gonbidatu ditugu gaurkoan platora, Ainhoa Albizuri eta Lander Larrea, Euskadiko Mediku Sindikatuko kideak. Arratsaldeon bioi, esker, gonbidapena onartu izanagatik. Pixka bat, estatutuaren kontuan murgiltzen hasi aurretik, sistema publikoaren argazki orokorra jendeak egin dezan, horren inguruan galdetuko dizuet, zein da egungo argazki orokor hori, nola esango genuke dagoela Euskal Autonomia Erkidegoko sistema publikoa? Nik esango nuke ez bakarrik Euskal Herriko osasun sistema, Espainia osoko osasun sistema gaixorik dagoela. Hori izango litzateke nire adierazpen nabariena. Zergaitik dago gaixo? Ez dugulako egoera honean gauzak eraman. Eta hori da gaur eguneko haserrea. Urtetako lanak ekarri dugun haserrea momentu honetan. Gero medikue berdine gara edo gutxi datu inde, baina lankargak edo jendea zelan atenditu edo zenbat atorren eskatzen bere zaintza moduen gehitu inda. Adin gero eta gehiago bizi gara, esker honez, baina horrek erakartzen dau sanidadeak edo medikoetako karga gehiago atendu behorzuz eta lan gehiago emoten dau arazo kroniko batzuk dauzelako hor mai ganean. Eta ez de hobekuntzak joan gauza horiek gertatzen joan indien momentuen. Bi abiadura desberdin egon dira. Alde batetik jendea zahartu eginda, gaixotasun gehiago ditu, eta bestetik eman zezaketen medioak ez dira eman. Beraz, esan dezakegu lankarga edo beharrak handitu egin direla, baina baliabideak mantendu edo gutxitu egin dira? Populazioa adine gehitu joan doan bitartean, mediku ebe adine gorantza joan da. Populazio mediku bat gehienak sartu indiez, batzuk jubilau indiez, baina gero mediku gaztiek gehiago kostauiak sartzea eta garai baten ja numero klausuak agertu ziren unibertsitatetan, eta hori sortu arazi zaben mediku gutxiago ateratie. Orduan, lehen mediku asko ziren, baina hori momentu honetan mediku gutxi gauz. Hori nabaritu eten dabe bai. Rekurtsoak gehitu egin dira, baina ez dira behar izanen arabera gehitu. Eta aipatu duzu ja pixka, baino medikuen egoera ikuspegi orokorretik begiratzen balin badugu, nola deskribatuko zenukete momentuotan? Larri eze momentuz dekugu gero eta lankarga gehiago, eta ez bakarrik edo larrialdi mailan edo atentzio primarioa mailan, ospitaletan, espezialista be ikusten die lankargak gehitu indiezela. Asko nabarmendu inda, primarian, ze mediku gutxi dauz, jubilatu indiezenak ez diez erreponidu edo ordezkatzen, eta orduan populazio esan dugun moduen gehiago eskatzen dau, gure dago atentzioa momentu berdinean, ja ez dago, bilar galdetukoet, ez gurot oin eta atxoko izan bazan hobeto. Eta orduan hori nabaritu iten da, jendeaz nola datorren medikura, zer eskatzen dauen, zer gure dauen, Nekatuta gaude ezin dugu gehiago. Hori da, esango nizuke laburbilduta guztiaren laburpena nekea litzateke. Hori esan behar nizuen, azkenean horrelako karga bat edo presio bat momentu oro mantentzak ere zuei nekatu edo egingo dizuela, ez da? Zaila da lanera joan eta badakizu, adibidez, agenda batzuk dekienak, batzutan ez dekogu, baina primariakoa bai deki agenda bat, esaten dut, gaur, biherko agenda ikusten dozu eta dekozu, primeran, dekotaz, beharrogei ikusteko. Batean joaten zara goizien, beharrogei, primeran.
momentu baten paziente bat ikusten dozu, berriro jartzen zara agendara, eta bapatien 54. Ikusten dozu beste bat, eta bapatien 56, eta zetozu. Baina ikusi dota, ze pasau da. Eta hori ez dau, adibidez, agenda horietan ez dau limite bat. Behar izan bat baldin badau, beraiek emoniten dotxe etzan da, eta ez da hori pentsetan mediku horrek dekola domizilio bat, gero irten beharra dekola, karga familiarrak badekoz, gauza horiek ez diez kontutan hartzen bakarrik, egin behar da lana, eta hori azkenean. Begiratzen dira zenbakiak, eta zenbaki horiek bete behar dira, nahi eta nahi ez. Eta orduan, 30 pertsona ikusi beharrean, 35, 40, 60, berdin da. Aipatu zuari zerbitzure matorain, lehen arreta, eta badaude zerbitzu zehatz batzuk egoera bereziki zaurgarrian leudekenak egun? Azpimarratuko zenukete baten egoera edo zerbait orokorra da? Ni uste orokorra da. Gerioen bat agian primariaz eda lehengo rekurtsoa. Primariak ezin badago jasan pertsona behar dituen arreta hori larrialditara dator. Eta gero beste zerbitzuetan bebai eskatzen da horie esan dututenagatik. Gero eta gehiago formatuta gaude, internet gehiago ikusten dugu, telebista gehiago ikusten dugu, serie batzuetan ikusten dirudienez medikoak dana ikusi behar dauela eta erantzun emon behar dautxela momentu baten. Nik oindeko tau arazoe, adibidez, min kroniko bat, dekot, eta nik dut hau zaintzea ja, momentu honetan kentzea edo biharko, eta batzuetan hori ezin da egin. Badagoz beste espezialista batzu dekiena bere karga, bere agendak, eta ezin dau dan hartu, ze faltan dauz bai. Eta gian, ez dakit, erander zer pentsako dauen, baina segun ze hospitaletan lan iten dozun, espezializatzen falta badagoz. Ze batzuetan gure da horie, hospitala hundietan egon, baina nire bezko marka baten iten dut lan, eta ikusten da espezialistak ez da horiela ara joan gure, ze bakarrik aurkitzen dire, eta hori egie da. Da populazioa handi bet, eta bera bakarrik aurkitzen da, ez deko beste lankide baten errespaldue. Eta ez da behar errespaldue lan egiteko, baizik eta dudarik edo lankargak arindu alizateko pizkatxo bat. Azken finean, dominoko pizea batzuk ikustako gina bezala jokatzen dugu. Eta pieza bat jausten denean, beste guztiak arrastatzen ditu. Lehen arreta lehertuta dago, ez dute gehiago ezin dute gehiagorik, eta horrekin urrengo pausua urgentziak dira. Larrialdiak ere saturatu egin dira, eta hori plantetara dijoa. Beraz, espezialistak ere gelditu dira saturazioarekin. Ez dago irten biderik momentu honetan, horrela jarraitzen baldin badegu, behintzat. Galdera egin behar nizuena agian, jada erantzuten ari zarete, esan behar nizuenea orokorrean medikuen lan baldintzek azken urtetan okerrera egin dutela uste duzuten, baina aipatzen duzuen honekin, pentsatzen duten erantzuna baiezkoa dela, ez da? Bai. Asko nabaritu da, egoeraren okertze hori asko nabaritu edo izan da poliki-poliki gertatzen joan den zerbait. Ni ustez, pizkanaka joan da, baina gero, nire behar ja badoarataz urte batzuk lanien, eta zelan hasi nintzen, ezaguan gauzak zauden ondo, baina, moldatzen zinen. Eta oin arte de lankargak, esfortzue, da asko txarraue. Orduan, ikuspegi orokor batetik ikusten duzu gauzak okerrarantza joan diezela. Eta, Nik residentzia 2001an bukatu nun, orduan hemen ez egon lanek, eta joan ginen mediku pila bat Kataluniara lan egiteatan kolonia bat sortu genuen. Egiten genuen gure jaietxoak eta askotan biltzen ginenean ez egiten genuen. Honek ezin duela jarraitu, honek lehertu egingo du, nosbait lehertu egingo da. 25 urte pasa dira, eta pizkanaka txarrera joan da, eta orain momentu honetan ja nik uste dut, oraingoan ja limitan gaudela. Eta zeintzuk dira, bai edo bai, momentu honetan beharko zenituzketen hobekuntza nagusia esan zuela. Hasteko, hau eta hau? Bakar gauza baten, da kumulo bat, ez da bakarrik gauza baten hau itema da hori, seguramente hobeto gongo inera. Niretzat da guri kontutan hartzie, gure lan baldintza, gure esfortzue, gure
zelan egiten dugun lan, zer eginkizun dekogu zen, eta zer gauzak egiten ditugun egunero, gauza horiek kontutan hartze, eta gurekin hitz egitea. Jakiteko zelan hobetu aldan, zenbait batetik edo horri batetik edo idatzitea kronograma bat inde zelan inaldi esen gauzak, horriak dan aguantetan dago, baina gero egunerokotasunean batzutan hori ezin da aurrera eroan. Orduan, komunikazio falta ikusten duze prozesu edo goera guzti honetan? Faktore asko dira, baina azken finean guk usten duguna da ez dagoela faktore bakarra, eta anitzak direla behar diren faktoreak, hobetu behar diren faktoreak, eta horretarako guztiz beharrezkoa da bertan dagozen profesionalen ahotsa entzutea, eta hori da gertatzen ez den gauza. Azken garai honetan, elkarrizketaren sarreran aipatu dugun bezala, zeresana sortu du Espainiako Osasun Ministerioak proposaturiko estatutuaren zirriborro horrek sorrarazi du zeuen grebarako, medikuen grebarako deialdia, ez zaudetelako ados zirriborro horrekin. Zer da zehazki ministerioak, edo Espainiako Osasun Ministerioak proposatzen duen zirriborro horrek esaten duena? Nire ustez, zirriborrorik esaten diguna da gauzak dagozen moduan mantentzea. Pizka bat makillatu dute, baina gauzak ez dituzte aldatzen. Hitz egiten dute 17 ordutako guardietako limitea jartzea, baina guardiak beti izan dira 17 ordutakoak. Hoiei, gehitu egin bezaie, goizetan egiten duzun lanata. Goizetako 7 orduak, gehi 17 orduak, 24 ematen dute, beraz ez dut aldatzen. Eta aldaketa bakarra, asteburutako guardiak izango litzateke, edo jaiagunetako guardiak. Baina horrek ez dute aldatuko. Ezin dituzu 7 ordu, nondik aterako dituzu 7 ordu horiek. Aldaketa nabariagoa berda. Eta horrekin batera gauza gehiago dagoz. Zer da zuek eskatzen duzuena, hau da, zer gustatuko litzaizuek zuei islatuta gelditzea estatutu horretan gainaz, zuek estatutu propio bat eskatzen duzute eta ez orokorra litzateken bat okerrez bani banago, ez da? Bai, eskatzen dugu estatutu propio bat gure baldintzak guk eztabaidatzeko. Ze naiz eta esan sindikatu gehienengoakin berbain dauela, adostute dauela, baina sindikatu horretan medikurik ez dau. Ez da sartzen gure berezitasun edo arduran murgilan. Ez duzku horretan errepresentatzen ezertan bez. Eta hori argi dau, sanidadean ikusten dugu langile asko gauz. Medikutasita, medikuek, administrariek, zeladorak, mantenimentukoek, erizainak, dauz langile pilo bat. Eta langile piloien artien badekoz bere sindikatuek. Medikuek zenbat gara, orokorrean, hori piramide horretan, kuspidean gauz, gutxi gauz. Orduan, naiz eta esan boskatu iten dozkuela, baina, gure sindikatu profesional bat izanek, guri boskatuko dozkuenak dire gure langileak, medikoak diesenak edo fakultatiboak diesenak, gure moduen. Eta orduan, populazio guzti horietatik, gu gara zati txikitxo bat, eta orduan errepresentatibidaterik kopuru aldetik ez dugu ukingo, baina osasun mailan ez da garrantzizkoenak, zedanak dire garrantzizkoenak, baina erabakikatzen dauena pazientea zaindu, diagnostika, tratau, medikue gara, eta fakultatibak horregoten diez. Azkenean ardatza gara, sistemaren ardatza gara. Eta ez da politikan gertatzen den bezala ze adibidez Gasteizek, Arabak 25 eskaino ditu, Bizkaiak 25 eta Gipuzkoak beste 25. Hemen bozkaketa bat, zenbaki bat, eta guztiak kontatzen dira berdin. Eta desberdintasun, kopuru hori oso desberdina denez, guk ez daukagu ezinezkoa da guk errepresentazio hori izatea. Orduan, estatutu propio hori izango bazenute, ze gustatuko litzaizuke islatuta agertzea bertan, oraingo zirriborroan agertzen ez dena. Gauza asko izango dira, baina behintzat batzuk horrela aipatzearren.
Guk nahi duguna da duintasunez lan egin. Eta duintasunez izan nahi du, besteak dituzten aukera berdinak izatea. Besteak 35 ordu egiten badute lan astero, guk ere 35 lan egin nahi dugu. Ez dugu 45 esaten dutenez. Eta gainera 45 ordu horiek behar izanen arabera gehitu egin daitezke. Beraz, azkenean gertatu daitezke 60 edo 80 astero, eta horrelako horik ez dugu nahi. Gero, uste dugu daukagun formazio gaitik maila bat beharrezkoa dugula. Erizainek ere daukate bere maila bat. Nahi dute legea jarrita abateko maila beraiena da, hori ez dago kentzirik, baina guk daukagun formazio gaitik A plusa adibidez uste dugu beharrezkoa geneukala. Besterik? Hori, gero guardianak derrigorrezkoak diezela, eta ezin diezken du. Orduan, guk eskatzen dugun ere, guardia horiek borondatezkoak izatea. Eta, edo, borondatezkoak gure dagoenak iteko, baina ez bapatean kentzea baizik, eta badakigu hori denporak euran ingo dauela. Orduan, denpora horretan, joan aukerak emon aldi izatea, guardia horiek kentzeko. Eta lan egiten dugun gure lan ordutik kanpo egiten ditugu zen ordu guztiek kontutan izatea, bai jubilaziorako edo bai ordainketarako, ez da normala, ordu estrak egiten dauzen edozein langilek gehiago kobraten dago ordu normala izan, lan nu bezala, eta guardiak egiten dauzen medikuek, ez gutxiago, ordu normala baino gutxiago kobraten daurie, horre hospitalean egon da. Gutxiago kobratzen duzu, derrigorrez egin behar dituzu, eta jubilaziorako ez dute kontatzen. Baina, inpostuak pagatzerakoan, bai. Hori ezin daiteke, onartezina da. Guardiak derrigorrezkoak izatea edo hori ezkentzearen argudioa zein izaten da, bestela ez litzatekela nahikoa medikurik egongo guardiak betetzeko, zein da ematen duten argudioa horren inguruan? Guardiak datoz aintzinatik. Eta aintzinean jendeak osasun sistema gutxiago erabiltzen zituen. Eta orduan lan egiteko espektatiban egoteko pentsatuta zeuden. Oraingo egoerarekin lan egiteko espektatiba da sartzen zara eta bukatzen duzu eta denbora osoan zaude lan karga berdinarekin. Orduan, beraiz esaten dute hori eskaintzeko, segurazki horrek kontratazioa gehitu beharko lukela 3 edo 2 aldiz gehiagoz seguru. Eta horretarako arazoak dagoz. Planifikazio batin da gero, magian horretara heldu algarela, horregatik badakigu eta argi dekogu, egun batetik bestera hori ezingo dela egin, baina hori helburua badakigu zein dan, guk ez gara izten, ez dugu esaten oin bertan izan behar dela, baizik eta prest gauz, negoziatzeko eta ikusteko zelan egin aldan helburu horretara llegateko. Baina hori da ez dozkoena izten. Momentu honetan ez dozko izten berbaiten gure lan baldintzei buruz, helburu hori lortzeko zelan lan ingo dugun, ze aldaketa egin badiezen, gu egon bigara horko partien. Ze negoziatzen ari diezen ia gehienak, ez daki... Zertxun diren gure berezitasunak ez dituzte ezagutzen. Pasan astean etorri zan sindikatuko xedera, beste sindikatuko pertsona bat, galdetzenia beraiek ere medikuak zituztela bere sindikatu barnean, eta zeintzu ziren guk pentsatzen genuen nola esango nizuke organizatzeko era, beraiek horretaz ez dakitelako. Eta hori zaten duzute, etxean, baina gero Madrilera dijoazenean, kapasak dira bere iretzea inposatzeko. Esaten da hori, beraiek medikuak errepresentatzen da horiela. Baina ez da berdine sindikatu profesionalak gehienak medikuak garela eta fakultatiboak, edo beste sindikatu mota batzuk, langile mota guztietakoak dekiena edo maila guztietakoak. Orduan, zaila da denetatik jakitea, hori argi dau.
Aipatzen ari zarete negoziazioak ministeritzarekin egiten ari direnak, nola doaz elkarrizketa horiek zuen ustetan? Ba, ondo ez, greba jarrita dagoenez, horrek esan nahi du elkarrizketak lotuak daudozela. Eta azkenengo pentsa horrekoa eman zauenean ministerioak, ja, niretzat entzunabenagatik argi deko sindikatu gehiengoarekin egin dauela, adostuen dauela estatutu hori, eta ez dozko kontutan hartzen orduan. Aipatu duzue, grebarako deialdia, lehenengo greba bat egin duzute urtarrilean, nola baloratzen duzute lehenengo greba saio hori edo izandako jarraipena? Bueno, ez da lehena izin, ustot azaroa urrian izan zen bat. Aurrek urtekoa bai. Bai, eta ikusten dugu erreta gauzela, gure dugu jakin, jendeak jakin dezan nekatute gauzela. Eta behar dugula aldaketa bat. Eta bakarrik gure partez, eta beste lankide batzuen partez. Eta batzutan greba naiz eta egin gure responsabilidad, da gure ardura, ze ardura dekogun, zezaten duzu, nik gure naben greba egin gure naben ingurot, baina gero pentsetan duzu, eta ze pasoko da 50 pertsona horiekin, noiz ikusiko dotaz bier, edo ze pasoko da beraiekin, hori responsabilidade maila hori, uriko asko kosetan jaku greba batera llegatea horregatik, badakigu zer pasau aldiakon aurrean dekozun pazienteari, baina holan ezin dugu jarraitu. Gainera argi daukagu, gure borraka ez da bakarrik gure egoerak hobetzeko eta gure borroka ere da osasun sistema publiko eta kalitateko bat mantentzeko borroka. Horrela jarraitzekotan, ezingo da asko gehiago jarraitu. Ze nekatute gauz, lagun bat baino gehiago medikuntza itxi dau, ezin dauelako gehiago, ezin dauelako bere etxeko bizitzakin jarraitu. Orduan, zeo zer pesaten ari da. Eta hori jakin baldintzak ez dezelako onak. Hori epatu duzu bezala, 2025an hainbat greba egin duze, 2026an urtarrian lehenengoa, orain egoera konpontzen ez baldin bada, otsaila eta ekaina bitarte, hilabetero astebeteko greba egitea proposatu edo hortarako deialdia egin duzue. Zergatik planteatu duzute formatu hori hilabetero astebeteko greba horrena? Sindikato desberdinen arteko adostasuna batetara heldu zelako eta uste zutelako hori izan litzakeen egoera honena planteatu zutelako. Eta guztiak batera joan behar dugunez, horregaitik formatu hori aukeratu dugu. Gehiengoak hori izan zabelako. Lehenengo lanuzte hau otsailaren 16an hasiko da. Nola antolatu duzu greba aste hori, zein ekintza edo ekimen eramango dituzu aurrera egun horietan? Momentuz, lehenik eta 16a greban hasi baino lehen hau 14an dau manifestazio bat Madrilen, hortik hasiko da, hori da abia puntua, eta gero aste horretan planteauko genuen aber ze gauzak ingo dugu zen. Agian manifestazio bat hemen Euskal Herrian, ez dakigu. Momentuz hori... Itxe egiten ari gara ze ekintzak egin, baina hendik ez daude itxita, egin barreko ekintza guztiak. Eta otsailaren 16 horretara, edo 14 inkluso, iritsi aurretik ikusten duzute aukerarik akordio batea iristeko Espainiako Osasun Ministerioarekin? Gustako jatan baietz esatie. Nik uste dut ez baina txalokatuko genuke hori gertatuko balitz. Bentset jesartzen badi berbaiten nukezea. Naiz eta akordio batera zailegatu, jesarrite be, ja hori izango zen aurrera pauso bat. Bai, apia puntu berlitzateke. Oso baikorrak orain goz momentuz ez zaretea honi dagokienez.
pendiente egongo gara datorren egunetan eta datozen asteotan nola garatzen den egoera, lan gatazka eta sistemaren gatazka hau bideratzeko aukerarik badagoen, baina oraingoz hemen utziko dugu gaurkoan elkarrizketa. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahiko zenuketen edo dana esan da utzi dugu. Gauza asko esan ditugu. Eta seguramente baten batzuk astu ingo jakusen baina. Zigur, bai orain momentu honetan. Momentu zerrela utziko dugu orduan elkarrizketa, Ainhoa Albizuri, Lander Larrea, mila esker Hamaikara etorri eta egoera kontatu izanagatik. Eskerrik asko Mila esker.